lau dekametro, ez? Hori, ariketia kopiatu eta osatu. Lau dekametro, 15 metro eta, bale. Hala egin, baduzu. Orduan idatzi dozu, indozu lau dekametro pasatu metrotara, ezta? Eta dira, 40, ezta? Bai. Bale, oso ondo. Metro. Bai, Eta hemen ipintzen dau 15 metro. hori da, Dauzela. oso ondo. Orduan, bestea zelan ataratzen dan. Ba, ipintzen igual. Hogeita bost. Hogeita hamabost. Berrogei. A ber, hau da dekosun zatia, ezta? Bai. Da, hau gehitu behar dutzazu, ezta? Bai. 10, eta 10, 20, eta 5, Hogeita bost. 25. Oso ondo. Orduan geratuko zat, 4 dekametro direla 15 metro, gehi Hogeita 25 metro, ez? Bai. Bai.